Markez baten alaba estudiatua, marinero batekin enamoratua. Deskubritu gaberi behan sekretua, amori ugarzeba barren azartua. Ni pobri nintzonan da mutila beratza. Dezutzi nintzikia nire gazi biltzen. Ni baserri txerratak eri eta bera ofizien izti. Ufa. Dai. Ni bela. Dai. Da bueno. Etxera joan zanien ez utzi nirtetan itxi. Kaletarrak beste zerra hobeto jantzitza, ero baserri txerrak abarkekin behi da. Baina hor duen gu txikik eginen difentzia asko egiten zan jendei. Bai, pobe eginenak oso pobre eginen. Eta behatxe zehogazana oso abehatxe zan. Ha. Osa, difentzia hundi ez zen hortan. Difentzia hundi egiten ziren. Hmm. Hoi janko izkerrak ez da horakoik. Zuek inez, zuek poberia zeate. Ezen duen ezer, ba, altzea. Umiak. Umiakin eta horako gauzak. Ez zuen, hola ite zuen. Aldein bezala. Peatuko gainera zerbait. Trenetan ere bai, treniak lehenu zeuden lehenbizikoa, bigarrena eta hirugarrena. Hiru klase trenetan. Eta pobriak, ba, hirugarreneak joaten ziren. Eta askoz merkeago zan biletea eta aberatzenak ba, lehenbiziko klasean eta erdizkoak ba, bakoitzak bere lekuan. Eh? Arrantzalea ere gai haietan oso pobre bizitzen. Ez zaukaten noengo organizaziorik, eta tresnak ere, eta lupak eta eskaxak, eta gomeri, eta bar. Eta hemen ondara bain, baserritan ere bai, eta arrantzalea ere bai, biok baliatzen ginean, bainiztekin. Arrada partitzen ere idiliketun ez bainiztek ere bai udan, torrate beti pobre. Beti pobre. Hoiek dena txaletetan bizitzen zen. Eta hien txaletara juten ginen arrantzaleak, oan txipiroiak eta biltzen dira bezala arrantzan, ordu maila hori izan, oan jubilatu biten duten, egin duten orduan kapazak. Eta bilaz bila, aber noize osiko, zeinek zerre osiko eskeinka denak. Eta baserritarrak ere, gu saiatzen ginen, behiak umatzea eta izatea, albazan, ekein aldea edo, baiatza aldea, ba, esne berria izateko, baina izta zeto zenean. Eta haiek pasatzen zuten hemen, ez hortzion. Igual, irula bila bete. Ematen zuten duro bat, atzaldia, arrade partizuko bila eta joaten zen. Orduan, jendea, osoen bizar abletzen orduan, eh? Bago sartzen, arraia orduan ugaretzen, eta barku zen txikileak, arraia ekar egin genuen. Naiko, hori nio zen, egin gande gaztien zen. Minen aitak eta nahiak eta horiek, arraia ekartzen ugari, minen transporterik etzen orduan. Eta transporteak ez izateke, entotun zen arraia etzen saltzen, ez izan saldu. Bio, entiarruak ez ziren diferentiak, ezate ziren kategorik, eta hola bastante ondo bizi zienak, ba igualatatzen zituen 6-8 metza, eta herritako apaizak etortzen zian, eta ibeti propina ematen zuen, ba esan dean, pesta bat ematen zuen. Eta, gero, orduan, kategori jatzen, ze untzen, ba, meza ateatzen zian, ba, lako entiarru inditu eta... Ite zen, primera zima zate zen, abeatza tipo ja zuar, ja, maiketan zate zen ura. Eta mesak gote ziren, altaredan eta mesak. Eta akabatzen zuen, mesa bat, beste mesa. Primera, segunda eta tercera ziren. Bai. Primera, eta hoz ziren, bueno, zuar, ja nola zate abeatzak, zate komo guan da. Gu gure familia dana dana, segundako entierro, ekin jundia dana. Eta jende normala biltzen dana, segundakoa. Normala, entierro normala. Tercerakoa zana, ba, justu baliatzen zenaren batena zan, eta orduan nola, eguneroko meza bezala ze eman, lehen bai lehen, da etxea. Baina segundakoa ja bat zituen, hiru meza uste zituela segundakoa. Eta irutik aurrea ja primerakoa, eta hiru apaizekin, kantuakin, da ja, ose, osatua. Tercerako inxete zein abade batekin. Eta tercerako zer, herriko pobriek? Pobriek, klaro, pobriek.
Ze klasismo dut esan, eh? Ha. Eta kanpaiek edana galbuelo jote ziren primeako izan nien, eta terzerako izan nien, tilin, tilin, tilin. Abe izago, Abe Maria Purisima dezko musimen. Da, gogo zean moratzen da, etzien zian esnieta eta aligo bena, eta txoizua zer etzien aiga bizten zelo. Bai, ai, txoizua eta handa. Geo, pobre hil handu bizten eta pobreza eta pobreza, nian behar aberaz bizten zian, eh? Zen, bi eskola bat zan kolegioa zate bateako aberatzena eta bestia zan pobriena, eta guk jaten ginen pobriena. Unin fabrak ematen zituen aberatsak. Bi alde zeo duen hor, pobriak eta bai, bai. Gu pobre ginen da batzuk orduan uniformekin juten ziren. Batzuk juten ziren uniformekin, baina gu ez ginen uniformekin jun. Esate baterako guk joate ginen uniformiegaz, eureken egon erropatik. Gero kapilen, gu pareta ginen eurreko bankuetan, da eurekatzaneko batan. Distintzio handiz egorretan, horlako guzetan. Guk eukik genduen jaiz egunetarako eta egunaro, geure mantili erote genduen, baina jai egunetarako eukik genduzen belo zurizek. Da eurek euren mantiliegaz. Aberatsak ziren las señoritas, eta gu ginen las protegidas. Las señoritas batxillerra ikasten zuten. Ta gero, eskolatik atera ondoren, joan zitekeen unibertsitatera edo zuen, edo, baina bazaukaten titulo bat. Gu kultura general ikasten genuen, baina titulo hori gabe. Zeren monjaren ustez, edo bentsat horrela esaten zuten, eskolatik atera ondoren joan behar genuen eskailerak garbitzea. Edo bestela eskondu, zenarron batekin, eta kito. Señorita bakoitzak zaukan bere kargun, osea, pa proteger ikasle bat. Eta dun, hilean behin, etortzen ziren patiora, hor egoten ginen las pobres danak horrela, lauki batean, eta txontzen zen la señorita. Txartel bat jartzen zieten hemen gure izenarekin. Osea, esklaba bat bezala, da, eta orduan zuk jumartzen un bilatzen zuria, neria ja aurkeztu dut. Eta orduan, ematzen genion merienda, eta ba, pasatzen genuen ba, ordu erdi bat, edo ordu bat, ez da gogoratzen zen badenbora, ba, neskaiekin izketan eta hola. Eta hori humilantea zen. Gurasoek onartzen zuten hori. Claro, ez genuen ordaintzen eskola eta etxetik gertu planteamiento pedagogiko hor bukatzen zen. Ba, aberatzai igarten gakoen gexen bape, ba, maistra entratun. Segun el trato lena ezakeri guan, da, aberatzaite beti, txartu hain jebetien ezke korregir, porque esto no se hace así, da bestik, igual esto está mal hecho, a ver cuando aprendes, da, holako xe nahi zut izan, tratu berak erakusten daue, gero zupe bak isu, aberatzak armadorin alabak ero, armadorik ero, aero, bero, beti egiten dit diferentzisak, bai. Karek ziren señorita, karek bat azuri izakien jata, da, con Flores Amaria, mazatzian, izaten zen, ba, kompainian, gugoten ginen alde batera, ba, goiku guztien ziren loratxokin, bat azurizakin, bizarritzen inbidizaz ezin egon, zaten genuen afxera bietu. Alakoren baten bate gaixotu zen, da, ipini nabeneu, pentsan eban, ama berkinen azela, arekin lorakin, ja, nire buru ikusin eban inbestikin, inon bat azurizaz juten, ai, la mujer más feliz, haxen zaren gauzia, polikia, ama berkineiaren eukarek elorak ez dut. Eta, alantxe izan, gokuntuk. Gero gote, esan urtin behin jain inoz pobrezko eune, karitasak eta batutakuk eta antxe emote ben errekreuan pobriai. Dago beti ginaneti pobri ba, nire egun baten emozten gomi azpixan euken zapatilak, za, abarketa baina azpixan gomi azorozku paik, ebesak hainkabateko gomozten. Osea, genai txutu zen, ba, hola guxeak kontuk, dena, pobrezi. Oso tristi zaten zen orduan. Dema batien zen dirorik eta, zen dirorik. Oan da zela bizi, ez da
bueno, baina reginen hobetxe bizitzen gara.